Bosgarren egunak aur Ondarroako askegunean eta urtza alkortaren atxiloketa saiesteko elkartu direnek, begi bat itxita eta bestea zabalik egin behar izan dute lo. 4 aldiz osatu behar izan dute zubi gaineko herri harresia. Azkena, goizeko 10:00 zirena hotsak entzun dira Ondarruan ordu horretan. Iurretatik ertzaintzaren 8 furgoneta ikusi dituztelako ateratzen. Dena dela azkenean, ertzaintza ez da Ondarruara gerturatu. Beste 3 abisuak gauerdian izan dira. Ordu 2 aldera izan da lehena, 5 bigarrena eta 7 aldera 3. Hauetan ere, askeguneak zubia harresia osatzeko deia egin du eta jendeak arin erantzun du. Izan ere, denek dakite edozein unetan izan daitekela atxiloketa. Are gehiago, Lakuako segurtasun sailburu orde Josu Zubiagak egin dituen azken adierazpenak kontuan hartuta. Honek adierazi duenez, ertzaintzak denon hobe beharrez Ondarroako askegunea era baketsuan utzarazi behar du. Alkortak gonbidapen zintzoa egin zion atzo segurtasun arduradun Estefania Beltran de Herediari. Ez du haren erantzunik jaso, baina bai Zubiagaren hitzak. Noiz da zuentzat ni atxilotzeko une egokia. Guretzat ez dago atxiloketak emateko une egokirik. Atzo, esoiko osoko bilkura egin zuen Ondarroako udalak. EH Bilduko udal ordezkariak egon ziren bertan, urtzaren atxiloketa bakegintzaren aurkakoa dela adierazi zuten bertan. Argi euki urduenara urtza gure herritxarra atxilotzea agindu batakarrela eta kontu neuki urdeta importantire, esati berak dakarren zigorra dala oinarritzute torturapin eindako adierazpen batzutan. Ez dala bestelako probaik. Da hortxeatxi pentsaten dugu, hemen momentun, kartzelak utzitzeko sasi dizela, eta ez kartzelak motibo baik jentez beteteko. Eta horretxeatxik, deitxuro plenua gure jarreri adieraztearen. Bestetik, askeguneko egitarauak aurrera jarraitzen du. Goizeko 11:00 kontzentrazio egin dute eta DJ Bull eta Itziarren semeak ere bertan izan dira. Atzo arratsaldean Igor Elortza eta Arkaitz Estibaiez bertsolariak eta Sutagar taldeko 2 kide izan ziren askegunean. Hasta